oinarrituta eta aurreko biak kontuan hartu gabe, 2015ko maiatzaren 7an, dei epaitegiak zigorraren etetea ukatzen dio Fernandez Idadiri. Baina espetxean hartatzen neurri batzuk bermatu behar direla dio. Tartean, konsulta bat urtero neurologoarekin, fisioterapia sesio bat behintzat astero, eta konsulta bana gastroenterologo eta urologoarekin. Ibonek kasazio epaitegira jotzen du, eta 2016ko ekainaren 22an, kasazio epaitegiak, dei epaitegiak 2015ko maiatzan hartutako erabakia atzera botatzen du. Horrela, beste dei epaitegi batek berriro epaiketa burutu behar dela dio. Kasazio epaitegiaren arrazoien artean aipatzen da, dei epaitegiaren epaiak hartatzen neurri batzuk bete behar direla badio ere, ez dela ziurtatzen ia espetxe administrazioak hartatze hori bermatu aldezaken. 2016ko abenduaren 15ean, dei epaitegiak berriro zigorraren suspensioa ukatzen dio Ibon Fernandez Idadiri. Baina espetxe administrazioak aipaturiko hartatzen neurriak tartean, lehen esan dugun bezala konsulta bat urtero neurologoarekin, fisioterapia sesio bat behintzat astero, eta dituen sintomak ikusita konsulta bat gastroenterologoarekin eta beste bat urologoarekin bermatu behar dituela dio. 2017ko abuztuaren 4an egindako erresonantzia magnetiko berri batean gaixotasunaren larriagotze bat gertatu dela ikusten da.